Ba, teknologia hitz egiten dugunean eta berrikuntza teknologiko hitz egiten dugunean, uste dute sortzen zaigula galdera bat eta kezka bat, bueno, zer rol jokatu behar duen teknologiak bizi garen eraldaketa garai honetan eta gure prozesu demokratizatzaile eta emantzipatzaile horietan zer nolako rola jokatu behar duen. Eta iruditzen zait badala beharrezkoa elkarrezketa bat irekitzea horren inguruan, bai erabakigunetan dauden eragileen artean eta baita ere belaunaldi berriekin. Dena den, iruditzen zaigu irakaspenak ere baditugula, eredu agroindustrialak eduki izan dituen hainbat mantra, teknologiak ekarriko zituela, ba bueno, hainbat soluzio ikusi dugu eta ikasi dugu hori ez dela horrela izan. Eta zentzu horretan, bai Europa mailan gabiltzan ikerketa proiektuetan eta bai Euskadirako ere eragile desberdinen artean garatu dugun Euskadirako elikadura estrategian, hor gailendu dan beharra izan da berrikuntza soziala behar dugula. Berrikuntza teknologikoak baduela bere lekua, baina berrikuntza sozialean dagoela sakoneko beharra. Eta hori dagoela lotuta, gaur egun, bizi dugun krisi zibilizatorio honetan behar dugun paradigma kulturalaren aldaketan. Orduan, zer nolako loturak eta zer nolako elkarrizketa dagoen berrikuntza sozial eta berrikuntza teknologikoaren artean iruditzen zait, badala momentu honetan eztabaida garrantzitsu bat. Eta ezin dana alde batera utzi eta nolabait bidea edo erabateko leioak ireki aldaketa teknologikoari edo berrikuntza teknologikoari eztabaida horrei eutsi gabe. Orduan, oso pertinentea iruditzen zait momentu honetan teknologiaren rolaz hitz egitea, baina lotura horrekin, ez? Gure paradigma kultural horretan berrikuntza sozialarekin eduki behar duen elkarrizketa horren kontestuan.